Azkatetik gatoz, aurten aurreneko egun etortzei ganaz, nahi guztia. Ni behintzat, hau gehiotan etorri baina ni aurrenekoa. Urtero, normalmen urtero etortzei gan. Buelta teman dugu, ikusi, karrozaketa hori, trago batzu hartu, gobazkaldu dugu, eta bain zezen eta. Ni uste igandea da bauena. Hobeto da tokatzea lako. Horro gaune jai eta gauza asko. Aduna tarragia, Tolosaldekuak, aduna herrikoak eta urtero. Igande gaurko egunet, familia egin umetak ikustekin, egun pasa, egualde hona aurte gainak, guztua. Ez zenak dana da azkenian, Giroa edarra. Ile barro biltze ginen da guain ikuste agarri etortzea. Parrak eta bota egin da etxe alde. Parranda bokotu ginen, txaranga beti, Azetik asei gateko eta aberroizarte aguantatzen dugu. Asistentzia batzuk, bi ondia guaingoz, eta, pixkat kontrolatuta dago dena, hemen gaude laguntzeko, eta, guaingoz bi asistentzia horiek ja uste trasladutu diala. Goizen aztegia, goizeko 9:30 hola, diana txiki bat ite deu, gero 11:00 hartze deu, gero huelta bat eguardin, eta gero ja bazkaltzea, eta gero ja nola ofiziala gaian gaur, etorri behar deu zuzeneta, jotzea, eta gero bailablek. Nekagarria da, zate, beti pendiente zaude, musika jo behar duzu, animatik dituzu kalek, eta, bizkat obligazio bezala, baina nik uste, inauterik karnabaletako musika gabe, ez dira inetik, aretik jetxi, zarrea, eta gero bailablek, 7:00 eta gero ja deskansa.